Gurekin daukagu orain Aritz Garmendia. Urte guztian zer ere gurekin ibili dela katedrarekin jota fuego, kongresu ere prestatzen, eta, así que berari emango diot hitza. Bere hitzaldiaren izenburua da, Jose Azurmendiren pentsamenduaren aplikazioa hauteskunde soziologian. Tesia kasi bukatzeko dauka, así que a ber zer kontatzen digun. Bueno, asto eta bai mila esker etorri zaten guztioi, eta baita ere hemen hitzeiteko aukera emateatikan. Eta, ikusten dezuen bezala, gaur saiatuko nitzake hauteskunde soziologian jarri errepara, baina Jose Azurmendik gandikan ze ikasi dezaken. Ze oinarrizko galdera batetik abitzen itzan. Hauteskundiak estatu nazioaren sorreratik handatoz, estatu logikan egiten dian erritu batzu dira. Gu, nazio gutxitu bateko kide bezala nola interpretatu behar dikeu, estaturik ez dakeu nazio izanikan. Gure boto portaera ze zentzu hartzen du horrelako egoera baten. Oinarrizko galdera bazan eta Jose Azurmendingan hartu nuen helduleku eta gaur gogoeta batzu plazaratu nahiko nituzke. Eta zeuek egin dago ekarmenak ere beso zabali hartuko nituzke, ze ikaste prozesu baten baitan kokatuko liazketa. Hauteskunde soziologia. Zer da hauteskunde soziologia? Helburu bat eta jakin badaka garrantzitsuna edo importanten esango genukena. Da, hauteslearen portaera elektorala azaltzea. Zergatik ematen du eta hori interpretatu edo ulertu, edo azaltzea, bai? Zer gertatzen da? 3 eredu daude, beti ere oinarritzen baldin bagea giza izaeraren inguruan, izanen ere. Portaera elektorala, da gizakiaren ekintza bat egiten, gizakia nolakoa dan arabera, portaera horrek zentzu bat edo beste hartzen du. 3 eredu nagusi daude esan bezala, aurrena da, eredu ekonomikoa, hemen homo ekonomikus gisa ulertuko genuke. Izakia individuala da, kalkulu razionalaren arabera hartzen ditu erabakiak, egoista da, emozioak bigarrengo mailan geratzen dira, horrek botuan modu batera azaltzen du, eta esan bezala, adibidez, emozioak eta sentipenak identifikazioak bigarrengo mailan geratzen dira. Beste guk baztertu egiten dugu hurbilpen hori, beste hurbilpen bat erabiliko genuke, baina bigarrengo aukera bat ere tartean azalduko dugu. Da psikosozialena, honek azpimarra egiten du nolabait hauteslearen eta alderdi politikoaren identifikazioaren artean. Eta oso baliagarria da, behar bada azaltzeko nolabait hautagaiek baliogarrian dian edo ez botuak egiteko, edo baita ere kanpaina elektoralak azaltzeko oso baliagarria da. Interesgarria da, baina gu bereziki 3. hurbilpen bat interesatzen zaiguta da, hurbilpen soziologikoa. Eta hurbilpen soziologikoa bere eskola bezala Kolonbian sortzen da 1900 eta 50an, eta lehen ikerketak Ameriketako ikerlariak egiten dituzte. Eta hor bazan, mugarri bezala hartzen da Malar Salzfielden lan bat, eta mezua edo azken batean esaten duna honako da. Da, hauteslearen posizio sozialak determinatzen du politikoki pentsatzen duena. Beak, hauteskunde kanpaina bat aztertu zuen, eta esan zuen, bai, kanpaina bat gora badaude boto batzu, baina benetan enborra eta oinarrizko edana da hauteslearen posizio soziala. Eta horrek ze mezu ematen du. Etxia ez dala goitikan behera egiten eta etxia ez da telatutik azaltzen. Oinarrizko zimenduak dira garrantzitsue. Gizartea da zimendua eta gero ondoren alderdi politikon joku eta da telatua. Ze gertatu zen estatu batuetako alderdi sistema, konfigurazioa joakin badaka, baina Europa mendebaldian beste erabateko konfigurazio dazken alderdi sistemak dira. Eta hortarako Lipset eta Rokanek modu horretara saiatu zen teori bat atatzen, klibajen teoria esan nahi duena, izena dakana, eta nolabait, honek egin nahi du gizartearen eta politikaren artean daun lotura horren arteko azalpen bat eman. Eta hortarako begila jartzen du alderdi sisteman. Eta mezua honako hau da Lipset eta Rokanek esaten duena. Alderdi sistemak dira gizarteko dibizio estrukturatzailearen isla. Alderdi sisteman arabera ulertu dezakegu zein dien gizarte sisteman benetan garrantzitsuenak dian dibizioak. Izan ere, alderdi politikuek ordezkatzen dituzte gizarte sisteman dauden dibizio edo nola multzo garrantzitsuenak. Eta hortaz, lerrokatze elektoralak izango dira, hautesle batek posizio sozial badaka, beha ordezkatzen duen alderdi badago, eta ari emango lioke botu, eta zentzu horretan ulertzen da. Beraz, politika behar bezala ulertzeko, hauteslearen portaera elektorala behar bezala ulertzeko, ezinbestekoa da gizarteko dibizioak modu zuzen batean edo ulertzea. Eta, ondo iruditzen baldin bazazue, jarraian azalduko dizuet akademian hegemoniko dan perspektibak nola azaltzen duen Europa modernoko gizarte dibizioen egoera. Esaten du, gaur egungo
dibisioak ulertzeko 18. mendea joan behar dugu atzea. Frantziako iraultza eta industria iraultza dira oinarrizko gertakari historikoak. Begira, gaur egungo errealitatea ulertzeko zerotikan pasatzen du taula eta 18. mendean kokatu behar dugu. Eta bi iraultza horiek dira garrantzitsuak. Eta bakoitzak ze dibisio eragin ditu. Estatu nazioaren eraikuntzak ekarri zuena izan zen, Elizaren eta estatuaren arteko konfrontazioa esaten du, alegia, hezkuntza zenek eman behar du. Zene daka legitimidadea hezkuntza emateko, behar bada bat hori. Eta bigarrena izango litzateke, eta hau biak esaten du, zentroaren eta periferiaren arteko gatazka, norkoki botere politikoaren kudeaketa. Gero badago, bigarrengo iraultza bat, eta hori, izango litzateke iraultza industriala, eta horrek eragiten du, landaguneko eta hirigunekoen arteko gatazka edo dibisio soziala, eta laugarren bat izango litzateke burgesia eta langilearena edo. Esaten du, hauek dira, Europa mendebaldeko gizarte modernoak dazkan dibisiorik nagusienak eta dibisio horiek konfiguratu izan dituzte alderdi politiko ezberdinak alderdi sisteman nolabaiteko babes sozial bat jaso dutenak. Gaur egunean, adibidez, kasu honetan importante igual Espainia ikustea nazio hegemoniko bat izan dalako eta guk dazkaun gabeziak ez ditulako. Burgesia eta langileak, ze alderdi sortu ditu? PSOE. Langileen alderdi ordezkatzen du, ezkerrak lerrokatze bat izaten du eta joera izan du. Landagunekoak ere ontzian partido agrario eta baserritarrak ziren haien batiz bat bozkatzen zutenak. Berdina gertatzen da, gaur egunean, partido regional de Cantabria, Revilla, nola periferia guko eto kudeatzen dugu, logika hortatik ere badazka. Edo eta beste izango izan, partido katoliko tradizionalista eta olakuak, batiz bat, behaintzat garrantzitsuan ezan klibaje edo dibizio katolikoa. Zer da klibaje bat berez? Adibide bezala hartu dezagun dibizio sozialarena. Langile bat objektiboki, sozialki estratifikatu duan beko posizioan dago eta badazka interes batzuk garatzeko baldintza objektiboak. Baina behar bada ez da kontzientzia subjektibo batera pasatzen. Langilea da, kultura ezik eta behar bada ez du jaso kontzientzia hartzeko ainakoa eta dibizio hori dibizio simple baten geratzen da. Realitatean badao dibizio bat, baina ez da konstiente bere subalterno egoera horretaz. Horri gehitzen baldin badigu sistema normatibo bat, nolabait dibizio sozial batetaz ari gara, dibizio konposatu batetaz. Gizartean ohartzen dira kolektiboak badaudela, gaineko bat eta aspiratu bat. Eta horiek normalean joera edukitzen dute antolatzeko, bai herri mugimendu bitartez, bai instituzionalki. Eta sindikatuak sortzen dituzte, alderdi politikoak sortzen dituzte, eta nolabait, klibaje hori, alderdi sisteman egiten baldin bada, nolabait, estrukturatzaile bihurtzen baldin bada, lerrokatze elektoralak modu horretara azaltzen dira, bai? Eta klibajea berez zer da, sistema sozial, normatibo eta organizatiboen arteko izozte bat gertatzen denean, nolabaiteko solidotze bat gertatzen denean, ematen da fenomeno soziala litzateke. Gure galdera zan, Euskal alderdi sisteman zein dira klibaje estrukturatzaileak edo lerrokatze elektoralak eragiten dituztenak, zenen arabera interpretatu behar du Euskal alderdi sistema, ondoren politikoki ulertzeko zer gertatzen ari den. Aurrena ikusiko dugu CIS eta Eusko Barometroak nolabait hobesten duten ikuspegia. Behaiek esaten dute Euskal alderdi sistema 4 hankako mahai bat dela. Hau, askotan ikusten dugu telebistan, ETV jarri ezkeo, askotan dakau, alde batetik daude partidu estatalak izango dituzkena, Podemos, PSOE, PP, Ciudadanos da Vox, eta gero ditzen ditute, daude alderdi periferiko nazionalistak. Eta izango litzatezke EH Bildu, EAJ edo geroa bai, eta hola. Horiek periferiko gisa definitzen dituzte gogoratu hasierako klibajeak, bat soziala, iraultza industrialak eragiten zuena, eta bestea nazionala, nazioaren borrokatiz etorrena, zentro periferiaren gatazka hola definitzen dute. Eta momentu honetan, garai batean, erlijioak eta sortzen zituzten alderriak gaur honean bi klibaje hau edia gizarte egituratzen dutenak. Hau da CIS eta Eusko Barometroak etortzen duna. Eta nik zalantza bat sortzen zait. Hori horrela izan ikan UPN edo eta Unidad Alavesa garai batekoak nun kokatu behar dira. Ze kokatzen baldin baditugu alderdi periferiko bezala eta bista batera ala beharko lukete ez dute behaien babes elektorala estatu osoan lortzen, zergatikan intuizioak esaten digu EH Bilduren edo EAJ eta geroa iren poltzan baino asko zobeto ematen dutela PSOE eta PP eta multzo horretan. Behaiek deigarria da, justu ez dakit grafikoa ondo ikusten den, baino egiten dute, botoa banatzen dute alderdi autonomistak eta
alderdi nazionalistak. Behaiek horrela askatzen dute korapilo hori. Eta horren atzean zer dao? Zizek atzean daken eskema mintala honako izango litzateke. Lehenengo irizpidea, alderdiak banatzerako orduan lehenengoan behitu behar deu estatalak diren edo ez diren. Eta estatalen artean banaketa da, erregionalak diren edo nazionalistak diren. Alegia, ura eta olioan hasten dituzte. Zer dago banaketa horren atzean? Zer suposatzen du alderdi sistema hola ulertzeak sozialki horrek ze ondorio dazka? Izan ere gogoratu, banaketa honekin, buruan dazkaun eskema honekin gizartean dauden divisioak ari gara interpretatzen. Eta alderdi estatal eta regionalistak ez dira nazionalistak. Banaketa horrek hori izkutatzen digu. Horregatikan, behaien nola justifikatzen duten azalduko dugu. Sondeotan azaltzen da, telefonoz deitzen duten, zu nazionalista zera edo ez zara galdetzen dute. Eta zergatik modu honetara justifikatzen dute. Zer esan nahi du euskal nazionalista izatea badakigu, nolabait, erreakzio periferiko bat izatea, baina zer esan nahi du nazionalista Espainiar izatea. Eta esaten dute, hori kontzeptu oso eztabaidagarria da. Eta aukera bezala askoz interesgarriagoa da. Eztabaida horietan sartu baino, alderdi autonomistak ditu eta ez dago arazorik. Eta bukatzen dute, por todo ello vamos a referirnos a este espacio en la dimensión nacionalista como espacio autonomista eta kitxo, arazorik ez dago. Zer dago benetan horren atzean? Nazio politiko eta etnikoaren ideia. Eta hori reproduzitzen digute egunero telebistatikan etengabe. Hori barneratzen dugu guk alderdi sistemak interpretatzerako eta orduan sozialki egiten dugun interpretazio hori. Badagola nazio politiko bat, Espainia handia dena, eta dagola Euskal Nazioa, nolabait erreakzioa, eta beti Frantzia eta Estatu Espainiarraren logikan hor gabiltzak katramilatuta beste jarritako kategorietan, ezta? Eta hortaz, galdera oinarrizko izango litzatekena politika behar bezala ulertzeko, gizarte divisioak ulertu behar baldin badira, eta ez baldin bagaituzte osatzen, edo ez baldin bagaituzte asetzen, aurretik egindako azalpen eta teoriek Zizek eta Eusko Barometroak egin ditzagun geure propioak. Eta horretarako euskal pentsamendutik sortzeko, autore referentea Jose Azurmendi denez, saiatuko gara Joseren ekarpen horiek soziologia elektoralera ekartzen. Ez nahi sakonduko Jose Azurmendiren nazio ideian, bakarrikan akademia, nazioaren inguruko ikerketek 3 eztabaida planteatzen dituzte. Aurrena da nazioaren inguruko eztabaida politiko eta antropologikoa. Alegia, nazio etniko eta politikoak badaude, hizkuntza da edo borondatea da, betiko dikotomio horretarako oinarritzen den eztabaida. Jose Azurmendik hor oso garbi azaltzen du hizkuntza nazioa eta estatua liburuan, nazioaren ideia klasiko bat existitzen duela hasi eredototik eta gaur arte, ideia nazio horrek berak barnebiltzen dituela nazioaren izaera kulturala eta politikoa, eta eztabaida horra amaitzen du. Eta horrek zer ematen digu ulertzeko? Biharrengo eztabaida dana nazioaren ingurukoa, soziologiko eta historiko, alegia nazionalismoak noizkoak diren eta historikoki ikuspegi hegemonikoak esan digu 18. mendetik atzerako dela, estatu nazioaren logikan ulertu behar dela, haren erreakzioa dalako. Jose Azurmendik begira da nazio klasikoaren bitartez aurregotik jarri dugu. Premodernoa da nazioa, gehiago da edo askoz interesgarrigoa da modernitatean zer gertatu den nazioarekin. Eta zer gertatu den herri hizkuntzak, erreinu hizkuntza pasatzea igaro didenean, eta Euskal Nazioa lortu ez duenean, estatu propio bat egituratzea, ez da geunin gure Makiavelo, gure printzipe propiorik ez da geunin, da geun inteligentzia kimatua izan denean, horren baitan ulertu behar da ondoren alderdi sistemaren egoera ere. Beraz, nazio hautsi batetaz ari gara, eta nazioa ez da dikotomikoa, etniko eta politiko baizik osotasunan ulertu behar da. Hori esan da, Jose Azurmendik esaten diguna honakoa da, beak historiagatik esaten du, baina guk hauteskunde soziologiara ekarri dugu, eta bertan hor zita jarri dizuet, letra txikia da, eta igual azaldu egingo dizuet. Esaten du, historiak nola bilatzen ditu ikerketa objektuak. Eta beak esaten du, modernitateak erakutsi digu positivismoak estatua bombardeo hegemonikoa dakagu estatutikan egiteko irakurketa eta behaien deribatu bezala ulertzeko gainontzekoak. Eta beak esaten diguna honakoa da, estatu gabeko nazioen perspektibatik begiratu nahi izenezkero, beste kriterio batzuk eraiki behar ditugu geure burutik hasita. Eta berdin legitimoak dira legitimatzen asmatzen baldin badoitugu. Beraz, Jose Azurmendiren kritika honetatik ondoren saiatuko naizena da, klibajen teoria euskaratik eta euskaraz eta euskal pentsamendutik interpretatzen. Modu horretara, alderdi sistema interpretatzen baldin badegu, oinarrian gizarteko divisioak modu beste batean konfiguratuko genituzke.
Akordatu, klibajen teoriak esatezun 18. mendetikan hasten ginela alderdi sistema ulertzen ordukoak diralako gizarte dibizioak. Jose Azurmendi ulertu eta aurrera etorri behar dugu. Gutxienez 14. mendea. Eta oinarrizko galdera da, hizkuntzak pasatzen dianea erreinu hizkuntza izatatik, estatu modernoa sortzen da dentik, datorrenean, errenazimentua datorrenean, kokatu gaitezen hor. Eta 3 gertakari historiko azpimarratu behar dira guk, 3. bat ere garrantzitsua dela ulertzen dugu. Erreforma protestante adibidez, bestela nola ulertu dezakegu, Lazarrago, Leizarrago edo euskal testu horiek nola ulertu dezakegu. Ez da espiritu renantzentista bat bakarrik euskal nazioaren baitan gertatu dena. Askoz konplexuago izan da nazioaren historia. Bakarrikan ez zuen lortu aurrera irtetzerik, nazio katolikoa izan gara ondoren urtetan, baina kontuan hartu beharrekoa da, gertakari bakarra ez dala. Gaur egunean horrek ez da alderdi sisteman eraginik garrantzitsuan da nazio modernoaren eraikuntza eta nazio modernoa ulertuta gutxienez badatorrela 15. mendetik. Izan ere horrek zer ematen digu? Lehen aipatutako estatu eta elizaren gatazka, hori berdin jarraitzen du, baina bigarren gatazka da interesgarria. Lehen esaten zigun, estatu nazioak erreakzio periferiko bat ekarri dugula. Nazioaren ideia aldatzen baldin badegu eta estatu nazioaren aurretikoa baldin bada, ulertzen deguna da, nazio bat dagoela euskal nazioa deritzana, beste bat Espainiarrena, Espainiarrak estatu propioa lortu duela eta nazio euskaldunak bere konfrontazioa ematen duela, bere asimilazioaren eraginez. Partikulartasunetikan hasten gara nazioaren inguruko eta beraz, euskal alderdi sistema partikulartasun horretatikan ulertzen hasten gara, baina partikulargu eta Espainiarrak bihartzen dira. Euskal alderdi sistema ulertzerako orduan 3 dibizio horrekin mahai gainean jartzen ditugu. Alde batetik dago, garai bateko ezker eskuin banaketa, dago periferikoa dago, rebila edo besteak beste unidad alabesa ulertu behar baldin bada, reakzio periferiko bat bezala ulertu behar da, alderdi zentralak eta periferikoak, baina euskal alderdiak ezin dira multzo horretan sartu, ezin da multzo periferiko horretan sartu, 3. multzoak. Eta da, nazio edo zentro propio bat eraikitzeko alegina egiten ari den nazio bezala. Bestela ez daka, zentzurik Frantzian alderdi abertzale berdinak edote eta Espainian bai. Zentrotikan, geuretikan pentsatzen hasi behar dugu alderdi sistema. Geure irizpide propioa jarri behar ditugu alderdi sistema ulertzeko. Eta Jose Azurmendiren kontsejuetan baliatu gara. Lehenengo irizpidea, nazioak unitatea osatzen du. Historiakin esaten zuen bezala, soziologia lektorea. Nazioak unitatea osatzen du. Beraz, aurreneko galdera da, ze euskal alderdi sistema nazioak ulertzen baldin badu, jada euskal alderdi sistema ez da sistema elektoral basko, alegia EAE, edo asko jota ego euskal herria, ja 7 lurralde hartzen ari gara. Eta lehenengo galdera da, alderdi sistema horretan, ze naziotako alderdiak daude? Euskal alderdia daude, euskal nazioko alderdiak, Espainiar nazioko alderdiak daude, eta Frantziar nazioko alderdia daude. Ja partikulartasun nazionala ematen ari gara, lehen estatuaren izkutuan gehatzen non nazionalista horiek, ja nazionalista bihurtzen ditugu honen bitartez. Bigarrengo irizpidea eta kontuan hartu beharrekoa, nazio horietako edo nazio horietatik erditutako alderdiek nor dute estatuaren babesa eta norrek ez. Eta alde hortatik ikusten dugu estatu edo estatu bere gaina duten nazioa dela frantsesa eta espainiarra eta euskaldunak ez dagoela nazio bere gainik. Eta 3. irizpidea eta garrantzitsuana. Gainontzeko dibizioak, oinarte aipatu ditugun dibizio horiek ez dira ulertu behar estatu baten barnean, nazio baten barnean ulertu behar dira. Eta alegia, euskal sozialismoa daukagu, ez sozialismoa euskaraz. Euskal feminismoa daukagu, partikulartasun nazionaletikan ulertu behar ditugu euskal nazioaren baitan ematen diren dibizio guztiak. Zer gertatzen da, nazio subalternoa garenez, Espainiar markoetan askotan funtzionatzen dugu eta horre erantzuna ematen gabiltza, eta hor gabiltza katramilatuta, baina hori da guk bizi dugun egoera subalternoaren egoera. Zeratik ez daka arazorik Espainiarrak sozialismoa eta bere nazio identitatearen inguruan? Zergatikan PSOeko batek ez du olako eztabaidarik plantatzen, zergatikan beti beraie periferia deitzen dugun naziotan dauzkagu olako arazoak. Ikuspegi honetatikan nolabait ulertuko genituzke abertzaletasunen baitan dauden. Ezker eta eskuineko alderdia jatorri abertzalea dutela eta ondoren dibizioa dutela batzuk langileen interesak babestuko dituztela eta beste nolabait goi mailako klasearenak. Dibizio honetatik gure argazkia erakutsiko dugu alderdi sistema interpretatzeko eredu berriarena. Hasteko eta bain, lehenengo galdera, jatorrizko nazioa egin behar da.
dazkau frantsesak, espainiarrak eta euskaldunak. Lehen esan bezala, zuzenketa honek ze ondorio daka, bat, espainiartasunaren nazionalitate partikulara estatuaren gerizpian izkutatua mai gaineratzen dugu. Bigarrena, Euskal alderdi sistema jada ez dira periferikoak, jatorri nazional propio bat duten alderdiak dira. Beraz, gure errelatua jada ez da Frantzia eta Espainiaren menpe egin behar. Gure historio propio bat eraikitzeko planteamentua izango litzateke. Eta hirugarrena, estatu edo nazio puskatua gara. Gero eta erreferentzia simboliko konpartitu gutxio ditugu. Gero eta zailagoa da, alderdi nazionalak proposamen politiko bateratu bat edukitzea iparraldeareko elektoralki baliagarria dena eta hegoalderako. Eta gerozta joera gehiago daukagu Euskal alderdi erregionalak egiteko, geroa bai Nafarroako egokitzen dana, Bildu Ego Euskal Herrirako egokitzen dana, eta EAJ-ko oraindik ere mantentzen du izaera nazional hori, baina iparraldean duen babes elektorala ez da horren sendoa. Beraz, gogoan izan behar duguna honako da, Euskal alderdi nazionalak 3 dira. Eta lehen aipatutako ezker eskuin dibizio hortan ere espektro guzti hartzen dugu. Ezker sozialismoan sortu daukagu, ondoren daukagu EA soziodemokrata, abertzale soziodemokrata izango zena, eta EAJ abertzale eskuineko izango da, eta koalizio erregionalak. Eta hor izango litzateke dibizio horien inguruan nola ulertuko litzateken. Espainiar alderdi nazional eta nazionalistak ditugu. Batzuk estatal mailan dazkabenak, zentroa ordezkatzen dutenak, eta bestatzuk periferikoa. Badiez, izquierda, eskerra Nafarroan batu egiten da, eta nola baiteko koalizio regional batzuk osatzen ditu, Nafarra, Suma, behitu nola sortu duen gune baten elektoralki estrategia izeteko, baina horiek guztiak nazionalista eta espainiarrak dira, eta hori azpimarratza ezinbesteko da. Bueno, ondorio gisa honako esan, Jose Azurmendik hankaz gora jartzen dizkiu bere nazio klasikoaren ideiarekin, nazioaren ideia modernoak, bota egiten digu, edo nola deseraiki egiten du, orain arte zegoen marko hegemonikoa, eta pixka bat, berak eman dituen gomenduetatik alegin bat egin dugu eraikitzeko alderdi sistemaren ideia. Eta zein da gure oinarrizkoa? Bat, lehen esan bezala, alderdi nazionalistak ez dira alderdi periferikoak. Ezin da ulertu euskal nazionalismoa hemen dago. Estatu nazioa lehen erreakzioa izan zen karlistak, bigarrena izan zen Sabino Arana, hirugarrena izan da eta gaur nazionalismo hegemonikoen baitan gaude, 4 erreakzioiek. Hola ezin da ulertu, bestela galdera, nola ulertu behar du karlista eta liberalen arteko gatazka? Euskaldunak ez ziren oantzen karlista eta baita Euskaldunak ez ziren liberala, bitu Josua Tapian bertsolarien koplak, liberala genituen eta karlistak Euskaldunak ziren. Ze arazo da, ezinbestean, alternatiba Espainiarretan geure burua kokatu beharrean ikusi garela etengabe. Eta horiek birformulatu eta berpentsatzeko marko posible bat izan laiteke eta zuzenketak guztiak eskertuko nizkitzueke. Baina oinarrizkoa dena honako da, Euskal alderdi sistema ulertzerakoan. Euskal alderdi sistema ez da 4 hanka dituen mai bat, ez da EAeko mai bat, ez da Nafarroara bakarri mugatzen edo iparraldea, osotasunean ulertu behar da. Eta osotasunean ulertzeak ekartzen dugu mai bada eta 3 hanka ditu. Eta hanka bakoitza nazio baita osatzen du, eta nazio bakoitzaren baitan ulertu behar dira dibizio. Eta kritika metodologiko eta epistemologiko bat egin nahiko dugu honen bitartez. Eta zein da, muga epistemologiko eta metodologikoak ditu, estatu gabeko nazioen portaera elektorala ulertzea nazioaren ideia modernoarekin. Ezin da ulertu nazioaren ideia modernoa aplikatuz, estaturik ez dugun naziokideen portaera elektorala baldin eta erreakzio periferiko moduan ulertu nahi baldin bada. Horren aurrean, ikerketa zedarritzeko irizpideak naziotik zedarritzea hobetsi dugu. Hori da pixka bat egin nahiko genuken gogoeta. Eta gogoeta horretatik pixka bat, guazen alde boto abertzalea beha ulertzea. Gaur egunan eta Eusko Barometroan datuak hartzen baldin baitu, eta hemen ere nazio puskatua eren ez EAEko kasua bakarrikan igual jarriko dut adibide bezala, datuak hor errexena eskuragarri daudelako. Momentu honetan bataz beste, hiritarrak hartzen baldin baditu gauia puntu bezala, abertzaleak 40, 45, aipatzen du garela, eta gainotzeko danak, beak ez abertzale esaten duen, guk dagoeneko ja Espainiar nazionalista dituko genuke izango lirateke. Baina Euskal abertzaletasunari begiratzen baldin badigu, zenbat gara Euskal munduan bizi garenak edo Euskal mundutikan pentsatzen dugunak, zenbat gara esango nuke Euskaldun oso edo abertzale eta baita ere oinarri kulturala duguna. Igual erdia gara edo erdia baino gutxio.
abertzaletasuna bera ere nazio subordinatu izateatik euskotara ditugu ez dakienak euskaldunak, edo baita ere ezkerreko mugimendutik abertzale sentitzen diena, baina oinarri kulturala falta dugunak. Eta errealitate horrekin abiatzen gara, eta hori da euskal abertzaletasunaren egoera. Baina hala da guztiz, Espainiar identifikazioa dakaena gehiago izan arren eta abertzaletasuna gutxiago izan arren, eta guk planteatu dugun logikan printzipioz abertzalenak abertzale botatu behar du, Espainiar danak Espainiar botatu behar du, transferentzi bat dago botuena. Eta abertzaletasunak hemen 60% gorako babes elektorala lortzen du, eta Espainiarrak 40-35 bueltan jauntatzen gara. Zer esan nahi du? Abertzale bozkatzen duenean gutxienez bi logika badaudela. Bat, lerrokatzen nazionala, abertzale garenak, euskal pentsamendutik ikusten dugunak oso garbi daukabe, euskalduna gara, abertzalea gara, alderdi abertzalei bozkatzen du, eta bakoitzak gero ezker eskuin bere interesen arabera eta bere tradizioaren arabera bozkatuko du. Baina Espainiarrek zer ikusten dute alderdi abertzalei bozkatzerakoan? Ikusten dute hemen alderdi periferiko bat dagoela. Nazioaren inguruko eztabaida Espainiarren ez duena zalantzan jartzen. Eta batiz bat gestioaren ikuspegitik edo ezkertiarrak direnak nolaiteko gizarte aurrerakoi baten ikuspegitik bozkatzen dute, baina nazioa ez dute zalantzan jartzen. Eta hori da hauteskundetako giltza. Horrek hegemonia ematen dio, abertzaletasunari, esango nuke hegemonia alderdi sisteman, abertzaletasuna gehiengo gia, baina oinarria falta zaigu. Telatua begiratuta badirudi abertzalea gehiengo garela, baina oinarri sozialean hankamotz gabiltza. Espainiarren boto periferikoak du giltza alderdi abertzaleak gehiengoa izateko. Eta horrek ze ondorio daka zuzenean. Euskal alderdi abertzaleak Espainiaren boto periferikoen gatibu direla euskal politika nazionalak martxan jartzeko. Bai, EH Bilduren kasuan, askotan konpleju bat erakusten duelako, bai gu soziala abertzaletasunaren kontuz, eta EAJ-rekin ere zesanik enez, askotan abertzaletasun etniko bat bultzatzen duelako, benetako apustu bat egin beharran. Naiz eta bi alderrietan dauden benetan apustu nazionala egiten duten jendea. Eta hori esan da, aurrera begira zer esango nuke? Aurrera begira, etxea ez dela telatutik egiten, oinarri sozial bat dakeula lantzeko benetako naziogintza prozesu bat aurre eman behar dugula, etxea zimendutatik egiten da, eta zimendu lanak modu egoki batean enfokatu behar ditugu. Euskal pentsamentutik egin behar ditugu, eta horretarako urratz garrantzitsua da, gaur bezalako kongresuak egitea, Jose Azurmendiren katerrak ezinbesteko funtzioa betez lezake eragin horretan, eta benetan apustu nazionalean sinisten baldin badugu, hor egin behar dugu indarra eta hor egin behar dugu ahalegina. Eta besterik eozein gomendio esan da, gustu hartuko nuke.